Gurasoek generadore bat espero zuten gaur eguerdirako, baina jarri bitartean, zenbait guraso kandelekin bidali dituzten seme-alabak klasera argia izan dezaten. Eta gutxi gora bera, egoera honetan ikasi dituzte gaur goizean ikasgaiak Ziburuko ikastolako ikasleek. Beira. Xe? Holaxe. Iztu kandeloek? Holaxe haitu dira. Tak. Oiteketa, alartza. Behatza erretzen aizeiak, mekau. Bueno, lortuek. Honek alde positiboare bazekak. Ilunpetan irakasleek ezin duela ikusi ondokoari kopiatzen ari zirenela ez. Naro. Alartza, ze txistein berdeko hain? Utzi behiratzen. Kieto, gain, txistian eria, bestela, txistian parrakeo ze, itxako denak, ez da pentsature. Laida Mujika, ikastolako gurasoen elkarteko presidentea deu, telefonoan. Arratsaldeon, Laida! Arratsaldeon, bai. Ze moziate? Bueno, ondo. Ilunpean pixkat, baina ondo. Ilunpean. Iritsi alda, beraz ez da iritsi, argindarra, ez? Generadorea iritsi da? Eguerditan etorri da elektrikaria eta grupo elektrogenoa edo instalatu du, beraz, bueno, aurrek utzienez badute argia, arratsaldean. Bueno, generadoriakin zaudeten momentuz behintzat. Esan, Laida, zen nahi du Ziburuko udalak, nola bidali nahi zaituzte eta zergatik? Bada, hilabeteak ari garela saiatzen erantzuten galdera hori, baina oso ongi ez dakigu. Hor gaude, berak ezarri gaitu gauden tokian. Orduan, suposatzen ginuen aterabide bat hortiko bi urteak, hitzarmena ginuen 2 urterako, beraz 2 urte horiek bukatu eta aterabide bat emango zigula, baina ez dakitze pasaden 2 urte horietan, iritzez aldatu duela eta esaten digula, ez, berak ez duela gogorik guretzat deus egiteko eta guri dela zerbait atzematea. Eta hori zaila zaigu, Ziburun zerbait aurkitzea bere laguntari gabe, egia Eguneko 100 euroko isuna ordaintzen nahi zeate ikasturtea hasi zenez geroztik. Isun hori laukoizteko mehatxua ere jaso dezue eusapezan gandik. Polizia bidatzeko mehatxua, argindarrak kendu dizuete. Zein izan daiteke alkatearen urrengo neurria? Ura moztu, telatua izuloak egin ikasgeletan itokinak egon daitezen. Ez dakit, nik pentsatzen nuen azken urratsa poliziaren aztela, baina egia da ez nuela hortan pentsatu. Polizia bidaltzea ja da, bueno, egiaran ez dut uste, espero dut ez dela egingo 2 eta 4 urte arteko aurrak dira. Beraz hori egitea larria izango litzateke, baina erraten dudana aldiro harritzen gaitu eta alde txarretik gainera, beti gero eta okerrago da bil, orduan ez dakitzen izango den urrengoa. Galartza, igual ikastolako atarian jarriko dek, alkatia, eta sartzen dien ume guztiei amaiketakorako daramatzate bokailoak laportuko zizkiek. Les sandwichs de fromage pour moi, oulala! Pour moi, le chorizo de Salamanca! Ba, ez, alkain, jakin izan dudanez umeak kaleratzeko Ziburuko alkaten urrengo neurria haus izangoek. Hauzapeze ikastolan sartu, arbelera hurbildu, eta hau egingo dik ume guztiak kaleratzeko. Galartza etzako no, Dios! Krudelaek, bai, baina oso efektiboa, tira. Etxioagu alkateri ideiaik emango. Bueno, Laida, Bai. alkateak irtenbideik proposatu, aldizu ez ozeo? Aterabide bat, bueno, aterabidea guretzat ez dena, baina proposamen bat egin du. Arazoa da dela zentrotik oso urrun eta iaia autopista gainean. Osea, aurrek botatzen baute baren autopistara istripua sortze dute. Eta zen neurri hartu behar dezue, egoera aldatzeko, ego agintariak konbentzitzeko? Bueno, guk manifa bat iragarri dugu beraz larun batean, eta agian jendetxo izanen da, eta ez dakit, alzapezak berak presio soziala sendituko duen, edo ez bada berak, bere inguruko norbaitek errango dio, baizu gizon, nahikoa da. Bai, hemen jendea kontra daukazu. Eta manifa larun batean zer dutan da? Manifa larun batean 4etan abiatzen da Ziburuko plazatik. Bueno, ederki ba, Laida, sorteri ba ezuen, eta lan bateko manifa honekin batera, Ziburuko hauzapeza, konbentzitza lortzen dezuen. Laida, eskerrik asko, eta animo! Galartza, alkatia konbentzitzeko neurri bat izan zitekek, udaletxea jun, eta klaseak bertan ematea. Presio orduan alkateak sufrituko lik? Bai, eta haumen batek, handereño pixa, esaten duenean, alkatearen bulegora bidali. Idea hona? Bai, eta funtzionatzen espaik, arbelarena egin alkateari. Berrez ime daude. Orduan bai, seguru amore emango haula. Bueno, nahiko da, venga. Ta piztu argik, venga. Fuera. Venga, fuera, nahiko. Kendu, fuera.